Apay, chanchicuarra. Bueno, ni así con igual frigaldesca, o sea, es que ni el es sin mal dije a Tauri, oso, o sea, Gertu da un día acá, neta, se la visita en su orillo, y que mate, se experiencia lo que su hora tiene en sus test. Bueno, izan da oso politxa, ez? Azkenean denbora pilo bate lan itxen proiektu baten, eta kristone mimautako lan bat, inbeste zaindutako lan bat, derrepente ba, zabaltzia, ez? Gure pelikula txiki hori, toki hain haundi eta inbeste zaratatxu baten, ba, bueno, izan da politxa, ez? Batez behen, nik behintza disfruta bat asko taldeakin, ez? Lan taldeakin, ekipoakin, ba, bueno, ba, bizitzia alfombra gorri hori, festa, bueno, ba, batez beha itxa, Amparo badiola bera, ez, amama, berakin konpartitzia momentu hori, ba, hain, ez dakit, bere bizitzatik hain alden duta don zerbait, ez? Zine mundua eta, izan da oso politxa, ez? Oso gustora bizitako gauza bat. Eta, bueno, gero baitxa somatu dugu, ba, ba ikuslien berua, eta, bueno, ondo, kritika batzuk be oso onak izan ditu, beste batzuk eskaxeagoak, baina generalian izan da, bueno, oso politxa, ez? Oso edarra. Eta igartu zu adibidez, guk aurrek urtien bai igarri geben, loreak enkontu honekin eta, jo, festivalak benetan fokua jartzen duzula gainean, hau da, nahi edo ez, ja aurretik inago ezte pelikulatzukin eta konparauta, existitxe zara, guri bentzutu paso xakun, ez? Bapatien ikusten duzu, medio batzu lehen kasoik ez dutzenak itxen, kaso gutxi gu edo, eta ez dakizu behola bizitzen duzun edo... Ba, nik uste baietz, baita geratzen zara pixka despuestua bai, eh? Hori aurretik nik bertxolarin banekan bai ofizialeko ba, sesio ofizialian egon zen bai, baina ja lehiaketatik kanpo. Eta horre, ez dakit, nire ez nintzen zenditu hain espuestua, ez dakit, esan edote ba, kritikaren eskuetan geratzen zagoela hain nabarmen, ez? Eta jo, honetan izan da, benetan entzun ditu gauza batzuk, esaten zula, hemene, errespetua be batzutan, bueno, ba, falta edo ez dakit, ez? Edo zen gauza esateko zer nolako poteria dauken kritiko batzuk, ez? Eta, bueno, alde horretatik bai igartzen dozula, ba, bai zarela zentro, eta nik behintzen bertsolaritik onera bai igarri dut, ba, periodista geixa guri erantzu jatela galderak, eta bai, ba, movimentu gehiago inguruan, ez? Bai. Eta, adidez, bueno, urten zinean, sari xe gaso zeben, hori bezala, guk adidez ezken nolako ikea duki hori kurtian. Zue sari gabe gehiatu zinean. Zue sari gehiatu zinean. Favoritua zinean, baina... Bueno, hori zaten den askotan, ez? Zartzen dela pitin bat aitxia santu, kardenal entzaten dela eta kapia existin antik. Bai, haurea sorpresa hundixa izan zen, eh? Nipe, harritu ginen dan hori, ez? Ez ginen alako espero, ez? Ba, bueno, sari xena nik oso argi daka, ja, labor metraietatik eta neko, bueno, zuebe bai, ez, ibili gara beti horre lehiaketetan, eta nik da gauza bat sekula, ja, eskudua ipin, eta sarietan ez de pentsatzen sekula, zeren pentsatzen badozu gero desezinuak hartzia oso erresa da, ez, eta orduan, ba, bueno, ba, badaki dela gauza bat oso subjetibua. Nipe ondan hau zinemirako epaimaikide bezala. Eta hor konturatu nintzen, nola, bueno, ba, azkenean dituzun, ba, 8 pelikula da, 10 pelikula aukeratzeko 3 pertsonen artean, eta bakoitzak bere ikuspuntua daka, ez? Eta orduan, ba, ez dakit, jugun laikezu alde batetik edo bestetik edo, eta horrez dago favoritorik, ez? Azkenean, ba, sartzen da segun bakoitza zela dagoen, jurau horrek ze kezka ditu momentu hortan, ze diskusio eduki dituan egun horietan, eta gauza asko. Orduan, bueno, ba, alde hortatik, ba, nola eskinuan espero,
Esan edo, ez ginoan ni behintzat eta Marianek ere, ez, Txintxuako Marianek ere sekula ez ginoan nahi horretaz pentsatzia, eta bueno, ba, gero jasotzerakoan, deia jasotze dezunea esatuz, ostra, ze ondo, ez, ba, zari ba jasotzea ondo etortzen da, ba, bueno, rekonozimentua dagoelako eta, bueno, ba, politxa darako. Bildur pixka bebai eta respetu gana urten da eskerrak emotia eta ez dakiz eta baina, bueno, gero... Zela ikusi zinen hor, eh? Urteten hor, hainbeste genten aurrian, ba, bestia trajeo eta... Nahiko lasai neon, ez dakit, igual aurreko estreinaldi egun hori izaten da bebai hain potentea, ez? Egun guztia galderak erantzuten, gero alfombrako movida hori, ez ala izan nahi, beste, igual da gehiago pentsatzen dezuna, ez, abertzela, ikusi dituen Trumanekoak sartzen, aurreko, ba, larun batean edo, bota zuten Truman ostiralean edo, ikusi nun, hain jendetza hori, kursalat kanpuan, ba, karo, dia darin eta kamara, ez, eta, bueno, zezka, eta, zartzen zu, ostia, zin movida da nau, karo, gero juginan nian ez eban inobez, lezaitu gintun, ez, pixkat, baina zartzen zuen, ze da, hau, ez da normala, ez? Eta aldo horretatik, ba, bueno, ba, ni behintzate guk egiten duen zinia, ba, da gehiago, balori ematen dugu zineai gehiago, ba, izarren mundu horrei baino, ez? Ba, aktore eta aktoreza eta, ez dakite, glamur hori pixkate guk beti saiestu izan dugu. Eta aldo horretatik, ba, ba, iguale estrenua, pentsatzen dezunetik, ba, gero danera, ba, bueno, ba, ez da hainbeste, ez, ba, bueno, sartze zea eta gaina lagun artian zoiaz, eta konpartitzen duzu hori, ez, eta, bueno, ba, ni oso ondo pasanun, egisa esan, estrenua. Ilusin egin duzu, hori duda harik, ez da, niak ordein zorrek urtean, ez da, ja urtean bepetzen berdin ingo zuela, esatetzu, egun, oza, ordu honetan, Bitor Eugeni, Maria Cristina abarkatu. Eta han, kotxe batzuk hartzen duzu, 200 metroen bizuz, ez di egitxeu. Obaman komiti bat izango bat zamoan, dana kotxe lehante hartzen sartu, 200 metroen, eta han izten duzu ez arregan. Hori ja, zentazin hori, barrixa da, bai da egitxe superficiala dela, baina ilusin, gaina zatozen ilusin horrekin, pinin bat dola jantzi moan behiten da. Ba, nik oso ondo pasan eban, egiza esan dibertu nintzen dexente, ez? Igual, baita ja bertxolaren bizitan egon guzti hori, eta bueno, oso ondo pasan eban, batez behar taldea ondisa ginalako, eta, bueno, ba, joe, Lipusekin, da, Kandidokin, da, bueno, oso politxa izan zen, ez? Gero, ekipo guztia zegoenan bebai, barruko gero txampana ematen zuen momentu hori, eta, bueno, oso politxa. Gero, esaten dabe, jo, txalo guzti horie jaso zinuzten ian, ez? Nik horatzen ez, iaz, Loreaken estrenuan, nian itxala bebai, eta zuek, ba, karo, txalotu ni zuen pilo bat, ez? Lopazke, bestaldetik, angoikik, fokoa botatzei zute, eta zare, como, bueno, ba, egon behar zerelako zutik eta pixkat jendea gurtzen, baina ez dezu entzuten txalo guzti horiek, ez? Ez dakit, zare beste mundu batean. Da, gero, pixkate gogorraua edo fuertia da beste bajada hori, ez? Eskilaretako, ez? Hori da, tipo paseillo de torero, ez? Baina, bueno, ondo pasau ginoan, nik oso ondo pasau neban, eta orduan gero, ja, hori dena pasata gero, eta ez dakit, ba, ja, zaria jasotzeko momentua, ez dakit, ba, nire bintzat, lasai neuan, eta, bueno, politxa da bai, zaria jasotze aurre momentu horiek, zaritu guzti horiek ingela baten, eta, bueno, horbe, ba, ez dakit, darinekin hitz egiten, besteakin, eta, bueno, dago giro berezia, oso berezia da, ez? Pena hori ez dezula, baina, bueno, urrengoakien bizituko zu, seguro. Ez du bizi hori, ez, ezken bizi, zena baxea. Esto, baina, aldi berian, osea, komentekin ginen lehen, ez? Bai lagundutzu, baita, nola baita, lehenengo impulso honek edo, bidatu dau, bueno, mendik utxira estreneko duzu ez da, amaseixan, eta hortaz gain gaina beste festival batzu behartu dutzu pelikulia, eta, bueno, osea, bizotia impulsu egin mundu dagoela, ez? Bai, bueno, nik uste dut alde batetik, ja, zarata eteratzen da bala asko, bai estrenoari begira, ja, jendeak ezagutzen dago pelikula, zegoen gogua bai pelikula ikusteko, eta hortik atera da, ba, pelikula oso ondo, ez? Azkenean, pelikula guztatu da pilo bat, eta, bueno, ba, dago espektatiba bat, ez? Alde batetik hori. Eta gero,
Ba, festivalak lehen ere guia eramaten gindun bi hilabete edo ba, mugitzen, ez? Festivaletako zirkuito hori. Eta bueno, batzuk ja aurretik ere bagenkiun, ba, Erromako festivala edo Montpellierrekoa ja lotuta zeuden. Lopazka ezin dezu esan aurretik, ba, gustatzen zaielako festivaleko jendeari ba, eurak aurkezten edo notizia ematen, ez? Orduan guk ezin genduen zer esan. Baina bai hor mobitu da, bueno, de xente pelikula ba, Suedia eta Islandia eta mundu hortan nahiko movimendu izan du, ba, etorri jatzialako Donostiko Zinemaldira ba, hizkuntza gutxituek gutxitua dituen ba, herrialde batzuetako ba, jendea, ba, bueno, ba, itxegitera hortaz, ez? Ba, hizkuntza gutxituetan ba, zer zine egiten da, eta pixka mugitzeko. Hortik mugitu da, desente gauza mugitu dira, Suediatik eta Islandia, Finlandia eta hortik. Eta bueno, gero beti ba, ba urtatzen dira festivalak, ez? Bai, bueno, ba, norbaitek ikusi dulako pelikula edo itxegin entzun dulako, eta beti dago movimendua, ez? Eta bueno, ba, hori, hori da bihar dauna, ez? Azkenean, ba, zarata pixka date atara eta, eta mugindu. Dexente, ez? Nik uste dut, bueno, aparte, aurtengua be, zuen kasu, zuen pelikula horregotia oso importante izan dela, ze aurreko urtean, loreak egon zanean, jende asko gitzei ginen euskal kupuaz. Bai. Ez adena, joan. Ia jarri daue hau, euskeraz, dauzelako diputa zinun ez dakiz eintzuk, bai. Eta dudula etxeme bai, eta peaje bat, eta ez dakizer, eta... Eta, bueno, gero ja, urteik aurrera, bueno, ikusi izan eta ba, bueno, ba, batzuk bueno, aneko incluso kritiko batek onartuen bere aurreritziak hor eusela. Boiero. Boierok, hori da. eta gero, sentzazioa dakot, aurten, igual hainbeste ez dela itze egin hortaz, naturalizan moduen injala, zu, hori hor dauela, merezi dauelako. Bai. Uste dut hori zentzu hortan, hau da, egotia, olako, hain segidu, urrengo urtian, be, egotia pelikula bat, dakona kalidadia, zail ofizialen egoteko, bai. Euskeraz, osea, ez dakit, zentzu hortan ezako oso importanti eta interesanti izan dela, ez? Osea, ez da kupua zitzen lekegu, baina ez da kupua zutaz, baita? Hau da, urtero sartzen dira, bai. Eta hori bai izan lehikela, ez? Baina, zuen kasuen ikuste dut, sartzen dala ia, fikin bat, ez da bai da, izan bihar danera, dala, gustatu zait pelikula, bueno. Ez zait gustatu, baina honegatik eta honegatik. Vale. Nik hori zentazio hori ez dakat, berdina. Nik batez be Espainiako kritiko batzuen aldetik, somatu eta oraindik dagoela kriston konplejuak, eta errespetu falta izugarrixa euskeraz egindako zineataz. Bakarrik euskeraz eginda dalako edo baita nekazal giruan kokatu delako pelikula, eh? Osea, horre ez dakit zedaken, osea, pixkate urduri pintzen ditu kritiko batzuei. Justo, boiero eta zitze egiten, bera izan da, ba, pertsona bat berriro buelta udana lengora. Kupoa zitze egitera. Ez? Ja, gauza superatua pentsatzen genuen gauza bat, ba, ba, bueno, berak aipatu du, ez? Eta niri askotan zinemaldi izan eman izan dozta bai, guk euskaraz egiteagatik, eta etxekua garelako askotan demostratu behar degula gehiago edo zinemaldiko zuzendaritzatik ere ba, pausoa emateko orduan, ba, igual sesio ofizialera pasatzeko pelikulak, gure pelikulak, ba, bueno, askoz, ez dakit, nivela altuago ipintzen dela beste batzuekin bai, ez? Eta alde horretatik nik igual, bai, dauka gogoa, beste pelikula bat egiten badot, momentu baten, kanpoan estrenatzeko momentu baten. Zeren askotan aspertu itxen dozta, ba hori ez, beti berdinaz hitz egiten egotea edo euskal ez dakize, bueno, dago horre gauza batzuk pixkat urduri jartze dostenak. Bai, hori da pixin bat, esaten duena ja, Real Madrileko kanteranoan sindromea, ez? Ba. Ez dela ja ona izatea, izik eta dela besti oin hobia, bai. Unartzeko etxeko bat, en el 11 de gala, ozatzen, bai. Ez? Ni badago aldo horretatik zerbait, eta gero, bueno, nik uste ditut argi dakat, ba, Espainia diadoz kritiko pilo batek, pelikula hau amama koreanua izan balitz, izango zela poesia, visual, cine, koreano, rural, osea, en plan, como,
inungo gustizados. Hori da. Esta hoyako igual iten esan duzuna, ez? Esta hoyako iten diferentzia sinua ez zure pelikula bat ez beda pelikula bat gainen dut duz baitan, ez? Baserri giroko rurala edo ez euskalduna. Hori da, hori da. Osea, baserri girokoa, baina baserri giroko esan lekela iraniku, iranixa, vale, vale. Ni gainera, koreara edo. Elkarrizketa guztietan saiestu indot euskal hitza sartzen. Beti esan da, nekazal giroan kokatu, eta baina azkenian badago hor, bueno, guzti gehiegi eskatzen digutela, ez? Eta... Bai, lotura horik indago errasegi eta baserrixa, bai. Ancestrala, zaharra, pentsamendu konservadoreak esan lehik. Baina, bueno, guzti eta aldi berien pitinka, bale, adibidez, esan, sinema ditipe onartu da, zuzen da izateko onartu da aurreko urtean, bai, okai aurre iritzi batzuk, bai. Eta onartu ne harritxu inoztako bai, bueno, azatia. Eta... Alde horretatik, Jose Luis Rebordinos da pertsona bat, ba, bueno, garbi hitz egiten da bana, ez? Eta nik uste dut, bueno, bebai, eurak ere presiño asko azkela bebai, ez? Ba, interes asko da. Oza. Interes asko da inguruan, da, bueno, horre, bueno, juten dira, ba, bueno, hankak ondo ipintzen lurrian, ez? Eta, bueno, engainera, loreak uzkarretara kandidatu bezala aukeratu dabe, nik horrek kriston pausua ikusi dobe bai akademianen aldetik. Mm-hmm. Ez bakarri loreagatik, eh? Bai Michael Gerbera, ez? Pelikula bat oso ezberdina, autore, osea oso begirada personalekin, baita lorea bera ere, euskeraz eta baita oso pelikula bai, ba, begira eta graziana ez dut ikusi, baina uste ere bide berean dagoela. Hori da kriston pausua, ez? Bai. Akademia aldetik. Bai, Nikola ikusten dut, baita, nik... eta bueno, irurak, bueno, ez dakik graziana, baina zinemalditik oso ondo atera diran bai. Pelikulak. Bai, hor dago beste faktore bat, pelikula bat ahi kanpun gehiatu dana, bueno, La Isla Mínima. Isla Mínima. Ba, daten kontuen gatik eta etzana sartu, eta zentzu hortan loreak ioz ondotorriako, hori gauza dien moguan. Bai, aleraki, bai Magikalei, bai Felices 140-ari, baina hori alde batea utzita, hori hor dagoela, baina alde batea utzita, ze, garaile bat izan zen, garaile nagusi izan zen goiatan, eta askotan hori gero luzatzen da kandidatura, Oskarretako kandidatura, eta egisa da, Magical Girl, B.A.B. oso arriskutsua zara, oza, oso pelikula, osea, aburtzailea, nire ikarrari guztekitzat, baina nire inguruan dago jentia ez da hona tragaitzen. Gorra, gorra. Eta loreakena, ba, bai da pelikula nire ustez ba, bai dako puntu berezi hori, eta gero hortaz gain euskeraz Akademia Espainolantzako horrek suposekin dagoen danakin. Eta, bai, Felices 140 igual pitxin bat, bai, baita dako bere puntu hori, baina igual pitxin bat niretzako favoritoa beha esan. Mm-hmm. Ze pentsatzen hemen, Magikalekin etziela usartuko radikalegia salako, bai. Eta loreakena, ba, bueno, este faktor honen gaitik, eta orduan, baina nire esperantza, gure esperantza zen, gehitzen azkenengo egunetan dala pitxin bat esaten, ez da egitzu, esaera zar hori ez, erreka nazian edo, ba, arrantzaliak nagusi edo ez, pitxin bat, bateri guztia itxakola Felices 140, beste guztia itxakola, zea, Magical, beste atei loreak, hortaz gain, bigarren gehixen igual loreak, ze Magical guztiak itxakona, Felices 140 zuen ikusi, eta alderantziz, hori zaten, bueno, hortxe, nahazketa horretan, bueno, igual... Horre esate dute, zari epaimeikideak ere askotan, harrapatze dutena, ez, igual pelikula oso... pertsona epaimeikideko alde bat zeri asko gustatzakakona eta bestiari beste bat. Horre goten diek gerra asko eta hirugarren bat horregatik dira. Bueno, konsensua edo bilatzen da bana dena artean hori aukeratu izaten da askotan. Hori da, bigarren geixen igual, alde batetik batzuri loreak geixen guztako txeko eta hortaz gain, ba, beste batzuri, ba, bigarren geien hori. Eta bueno, ba, ez gauzen ez ados bestiak inta, ba, nahi dut honi oskatu. Da, horregat, nik uste dut hori eta gero, ba, bueno, egia da baita, ba, bueno, osea, lan bat egon dala hor, taldi asko implikau da Jon eta Jose Maria joan dia Barcelona, joan dia Madrida, Boska garaixean eta justo ba, pitxin bat hitz egitea pelikulei buruz, akademiko desberdinei pelikula jarri eta horri buruz hitz egiten hasi, gehi, bueno, hor, hor nik netzak funtzeskua da baita aukitea
komunikazioan aditua dianak inguruan. Yeah. Eta guk haugi du, Barcelonako batzuk, guau, izenekuak, joa, da, komunikazioa agentzia bat, lagunduzkoena pila bat. Osa, guk ideai pestakun parametrotan gidatu inozkoa. Zato, esko, betu, egun hortan, egongo dago, jarri zazu, hau, deitu izatzu oneiri. Beste ez, zer, bialdu izatzu akademikoako itzari, eskutitz bat, hau esaten. Gaina eskutitz desberdin izateko. Yeah. Dana gehitzen doia, gehitzen doia. Yeah. Eta, bueno, guretzako sorpresa bat izan da, eta, bueno, aurreko astian enteo ginen nian, ba, hoxe, gainean justu hor anekdota eta guzti, ginen Jose Mari Jon da Iruro Moriartin, zuzen nien ikusten, eta bat batian kablia, osea, konexio joan zen, eta meka, buena, beste hau zaku, eta garaino keukan Twitterra martxan, betiko moguen, ja. Eta bat batian ikusi ben hori, eta zizan diarka beste hau zaku, eta, bueno, ba, izan zen, zoramena, hortik aurrea, danak deika eta danak... Bai, bueno, lana, deixo, berriro, prentza... Lana, berriro, ostia, prentza, tal... Lan... Osea, posgarrixia oso, duda horik... Eta aldi berian, baina pikin bat, etorri lehiken bestia... Etorri lehiken beste proiektu edo, pikin bat, baina jartzeutzuna, oin zein bio... Bai. Zer, kao... Mendik aurrea oin... Oin ja, sartzezaren fase honetan, ez dakitzu oso ondo, zerren behar duzun... Oin txe... Gabitz pikin bat, aurretik egon dianak, inberra hain ja, eta ba, esperientzia pikin bat entzuten... Ba, importantia da banatzaile bat aukitia, zatietako dauna, importantia da baita komunikazioko agentzia bat, egizna fundamental, bai. Ontxe gabitzik asten hori eta ontxe ikusten. Eta, bueno, egitxe esan, ba, bigarren loraldi bat bezala aukio loreak. Bai, bai, bai. Osea, izan da... Eta aurretik, jo, gero festivaletan eta kriston arrakazta, zenbat, datua zela diabla gutxiko gara bera? Ondo, jo, ba, usteot, aste honetan Toulousen, irabazi ditu bizari. Ea, Itziar Ituñontzat eta Pascal Gein musikari izantzat egon dizari. Gordon horrekin uste dut hogeira edo iritsi dira bizari. Eta festivalak, ez nahi zen usartzen zaten datu zehatz bat, baina berrogei, berrogei eta marren guru gueltan. Bueno, eta hori, hauki dugula, horre honda, bueno, saltzaile bat ekartu da gure pelikula, behar mogitxu dago, eta karo, bere baldintzen arabera, ezin zinean fan festival guztitara. Ja. Gure gatik bazan, bialduko gen danetara. Segu intez egitxegu lekuan eta negotia, txikina izan arren. Ze beti onleike bat emat ikusi dauena, eta ostras, ba, nahi dut estrenau ja. Polonian, ez dakit. Nahi dut estrenau tal. Baina, bueno, saltzaile honek, agente bentas honek, ba, beste politika dako, eta bueno, horri zan da pijimat, aurreko lana, laro gehi egunean, askoz gehiago mobizan festivaletatik. Zeuen mobio zinuan. Ibili ginen gu Miren, atera. Eta Mina Perri bai Atera Films, eta zuekin dago baita ez da. Bai, bai. Gu egea loreaken atzetik, lehen jaindako bidea hor jarraitzen, ta. Mirenek lan honen guztu egun, eta golo golenekin eta... Osa. Bai, bai, bai. Hombre, horre, askotan, zinemaldi honetan galdetu, oste, beti amama, eta zan lorea, beti, lorea. Eta, ja, baten batek esan, ozta, baina, iongo iz, ja, espertu da, ez, hainbeste aldiz galdera, eta nik esaten loreak, loreak oso ondo otortze jako guri, ez. Ezkenean, bueno, atzetik goia zelako, baina bide asko eginda daulako, eta, ja, loreak hitz egiten da bakoitzean oso errex erlazionatzen da, ba, euskal zinea, amama, Picadero, besteak, bueno, hortxe dare, ez. Kusizu Picadero? Ez da dikusi. Baina, bueno, joe, posunitzen pilo bat, aurrekoa aztian zuritzen zari bat jaso zebarako, ja, ez? Eta, bueno, aurrekoan Telmok esatzen bastan. Zeo ze ondo iten nahi geha, ez? Euskal Herrian, ez? Modu bat ero, ez dira, ba... Importantitatea zine egiten nahi garela, hori da lehenengo hauza, ez? Ba... Nahiz eta ez izan, igual, nahikoa pelikula urtero, ba, beti dagoelako proiektuen bat geratzen dela, interesantia bat egizuela, interesantia dana, geratzen dela ingabe, baina behintzat egiten dira hiru lau pelikula urtean. Eta hori, bueno, ba, bai. Ba bueno, hortik arriskua beti egoten dira, ez baten bat ondo urtetzeko, ez? Telmok esaten hemen, aurrekoan entzunotan, esaten dau. Beak, un, adibidez, baten bat etorriko bazan, de hecho, ez dakit festivalen baten, Vancouveren edo, ez dakit bai. Zen, ziklo bat itxera, euskarazko pelikulei buruz, ba, ziklo politia itxeko keria. Bai, bai. Osa, ja, badabuela hor sorta bat, bai. Eta badagoela, oza, ez zaten lehen ez egonik, lehen ere egon zan, baina, bueno, anaz, lehen zatot, lau edo anamarkan egon zian bere pelikulak, hor, ez ere ezetik ate batera izan,
gero egon zen kriston utzunia urte pila batean, da zuek etxe bestekin etorri zinein, bueno, irudi realian, anima zinuen india gauza, baina irudi realian, nahi bestateko. Hala behin, nik uste aldatu dala pixkat, eh? Dare ezaguarri datzuk oso ja diferentiak, ez? Bueno, oso argi dago, hemen zinea egiten azizian denak, garai hartako denak, Madrien bukatu zen zutela denak. Edo geixena behintzat, igual bat edo beste geratu leken hemen ingurua, baina... Oleak alrebez, handik hona etorri zen, Pedro Olea. Marri nebilen eta gero tal, baina bai. Bai, baina normalaz, Uribe, Meden, bueno, sorta guzti hori Urbizu, besteak. Alez, bueno, hile denak han bukatu dute gu, kanbio, ba, hasi ginenetik ja, bueno, hemen zine egiten ja, bueno, zine luzemetraiak egiten Euskal Herrian ja euskeraz eta, bueno, ba, urtean ja bat baino gehiago, ba, bueno, horre tekniko pilo bat ja hemen bizitzen jarri zian, eta, bueno, ni tekniko bezala hasi nintzen da, nik Madrid eta Barcelona jun izan naiz, baina beti bueltatzen nintzen etxera, ez? Eta gero, ba, geratu gara hemen zinea egiten, osea, luzea metraiak egiten, eta hemen bizilea. Eta gaina egiten dugu, askotan, ba, euskeraz. Eta hori, ja, aldaketa desente da. Nik uste dute, aldatzen dana bat ezbe, ba, bueno, ba, azkenean hemen bizitzaren ez, hemen gertatzen dien historiak, kontatzeko arrisku gehiago dagoela, edo, bueno, behintzat hor darela, ez, historia guzti horiek. Eta horrek, ba, nik uste dute ezaugarri ezberdinak ematen diozala gaur egiten den zineari, ez? Eta hori zatik uste oso dela, egitez, arrazoitxako bat izan lehike, nik gola petzen duen zet. Bueno, hainbat faktore dauz, baina adibidez bat da, bueno, onzala, politika bat ere idala pekin bat bai. ETB eta produktoren arteko akordioa. Produktoren akordioa. Hori fundamental. Gero beste, osea, bere pixu dauka baita neustezkimuak, ek? Bai. Sortu daulako horre kantera bat. Base bat, bai. Eta jende asko, eta bueno, kimuak asko kritikatu da batzutan, igual, batez be kimuaken sartzen ez den jendeak, bai. Beti dau polemika hori, ez? Los siete magníficos, venga, bai. Aukeratu eta tal. Baina egisa da, kompetentzia horrek, o lehiaketa horrek behartzen dutzula, ahalik eta gauzaik onena itxea, bai. Eta gero horrek, aukeratu horrek, munduan ziar ikusten diala. Eta hortik jende asko, Moriarty hortik irten da. Ta... Hortik bakarrik ez, eskarmentua baina... ikusten dugu, bai. Eskarmentu asko, porque... bai. Porque ikete bat diun bost korto, eta ja begira finkatzen badok, eta konfiantza bat hartzen badok, ba, azkenean gero luzemetrai aurre egiteko be, ba, bueno, badakaia estilo bat, eta ez aiz hasi berrixa, ez? Bai. Eta nik uste dut horri gartzen dela. Osea, guia... ez dakit, iritsi gara luzemetraietara ja pixu batekin, eta... Eta ez dugu edo zer gauza egiten. Hori be, ja, landutako gauzak eta baloratzen ditugu asko proiektuak, ez? Eta landu, eta, bueno, txintxua behitxu. Hori... esan bidea moguan. Eta, bai, ez hori da, eta opitin bat esan duzuna, ez? Hori ETB, Eusko Jaurlaritzan ezea, bultza... Bueno, hor da betiko, bueno, polemika hau, ez? Zuen pitin bat nekautuan goza, nimentzen bai, beti, bueno, aldi berien guztua mutu ditut nire guztua horren inguruen, diru laguntzak, ez? Subentzinua, subentzionagoak, zai, ez dakiz zer... Espergarrixa da. Espergarrixa da. Espergarrixa da. Gaina, gure pijimat ez dakit... A ber, ez lehaz amot den. Emuten dau, ez dakit, gizarte industrializatu, superindustrializatu honetan, gabitzen da pijimat dau ginen, batzutan garela, titiritero batzuk, subentzino batzuk, ez dakiz zertan, askotan igual, kompainiak asko ze subentzino ondixo duako nean, eta ez da plantea behiten. Ez da planteatzen. Eta esan du, bueno, baina horreik irabazi, mi horreik itara dago, Eusko Jaurlaritzatik itatako, baina zueke planta hori itxeko, eta mundutzen dirutzarra, edo, bueno, hori da subentzinoa, ala. Bai, eta gero gainak geratzen den ondarea, behitzat ez dakit, nik uste dute mendik berrogeita marru, urte biziko dian euskalduna baloratuko dutela, ez? Egiten nahi garen gauza guztiak, hainbeste korto urtero, pelikulak, eta aztenean gure historia da, ez? Eta lagatzen duguna da gauza nahiko txikila, filmoteka nor errez gordetzekoa,
Eta beste batzuk ibiltzaia itxean, kriston eraikin handi eta mostro batzuk, ez dutenak asko ezertarako balio, askotan, ero erabilera, baina nik uste dut, bai dale importantia nik uste dut, aparte ziniak jaten ematen du jende askori, mobitzen du diru piloa mobitzen da, impuestuak pagatzen dira zinearekin, eta gero gainera, bueno, ba, emate izku askotan, ba, pos handixak, ez? Ba, adibidez, Loreak eman ditun posak, edo gure pelikulak amama berak, ba, zinemaldian sortu duen, ez dakit, ba, ilusio eta bueno, biziposa azkenian, ez? Bai, eta kultura bat, idea batzuk, ez dakit, pentsamentu du, transmititzeko erraminta potoloa da, hori, bai. Osea, jarraitzen dago izaten, hori, momentu zenboten dago, ba, zinea krisian, betiko historio honengatik, aretuek izten dabitz, jeizten dute pelikula, baina hortaz gain, hemen bai, baina, o hemen agian bastante, baina zu Fatemasa Frantzia batera edo, egoera ez da berdina. Fatemasa estatu batuta, egoera ez da berdina. Adibidez, Amerikanuak, nik ere zikindu, askotan entzutu tenian, eske, Amerikanuak, baiz, horrek merkau librien dabitz, eta horrek etatun da pelikulak, eta bueno, bat, sartu zaitez, zu Amerikanuen merkauan. Dakoen legediatik ia ezinezkoa da. Beraz, ja, merkau hori behintzako dakoi. Osea, hori beste subentzio mota bada. Kriston protekzionismoa dago. Eta hortaz gain, aurrekon bat egon zen guri hitz egiten ondaz, hiri bakoitzak behain artian dakoi kriston burrukia ekarteko rodajiak. Ekartzen dagoelako dirua, eta hortaz gain, ekarten dagoelako, osea, zu pelikula prestigioa, eta turista gehiago. Turista gehiago. Hori ez dakit ona otxarra dan, ja. Ez dakit ona dan, otxarra, hori begitxea, bueno, baina bizi bazara pikimat horri begira, edo asmori baldin bakotzu, esan Baltimore bat, The Wire batik ez balitz, jentiek nun neuen bez esen jakingo, zaitot hemen dikampo, eh? Biot esatia, han ere protekzionismoa ondixea guela, behaik ulertu dagoileako, nire ustez, dala erraminta bat, itzela, transmitileko, bueno, zinemaldia zein montatu zuten, zinemaldia hostelerua montatu zaben, ez dakit ze urtetan, ez? Horre, bueno, ikuste zabalako, zala erramintza oso ona, jendia ekartzeko eta Donosti ipintzeko, ba, mundu osoko begixen aurrian, ez? Hori da, ez, azken dira. Eta zuk, ez dela, da pinu maritza egin jarretxugaz, eta ez dela, hola, esan du, ez? Guztoixat esan duzuna hor, ondare bat izten duzula, hemendik berrota mar, edo egun urtera ongo dianak, bueno, baloratzeko zer ikusi lehiken hor, ez? Ze reflejo edo dagoen hor. Zuk, gabizela pinu maritza hitz egin eta, urrengo urtietan eta zela ikusten duzu asuntua. Uste duzu ja martxe bat jarri dela, hemen euskal zineman eta bueno, nik uste dute, oin egiten nahi, oza, oin gartatzen nahi dana, de repente Loreak ekin eta igual Amamakin, eta, bueno, beste pelikula askokin, oza, ez dala gaur gertatzen, gaur eguneko histori bat, 10 urte dara matzagu, pelikula luzeak egiten, ondo, labur metraiak egiten, dara matzagu beste 21 urte, oso, fuerte, kimoak ez dakitzen bat urte azka, baina 20 urte dukiko ditu, ez? Bai, gertu. Eta alde horretatik ikusten dut, ez dela gaurko arrakasta bat, baizik, eta ja, bueno, makinaria martxan dut, eta ikusten dut, dagoela jende asko proposanen politekin, eta zine ona egiteko goguakin. Eta ikusten dut, dagoela, ekipo desente lan egiten, gero eta kalidade hobegoko pelikulak egiten dituztenak, ez? Eta tekniko oso ona daude, eta bueno, ba, hor badago makinaria bai martxan, ez? Nik ikuste dutena dabe bai, Jaurlaritzak bideratzaman dirua zinea egiteko oso gutxi dela, da euskerixa bat. Hor egongo baliz, pixkat, oin dagoela pixkat euskal zinea modan, ez? Hoi pine dezutela modan, hoi pine degula modan. Ba, derrepende hori, derrepende apostu bat egingo balute, ba, pixkate modelo frantxesa edo jarraituz, ez? Egon biharrian hor euskeria banatzen eta gure artian burrukan, ba, bueno, ikuste desunean, pertsona batek edo ekipo batek martxan duen proiektua zer isua dela, eta begira dagoela, eta zinea ona egiten duela,
Ba, hori ja, zuzenean, venga, ez, jarraitu zela doian proiektua eta bideratu ja. Ez ibili hor, sorteo, lehiak eta ez dakit, tombola hortan, ez. Hori ja, tristia dok, ja, nausitza gaitu, ja, ez. Eta bizkat horre, penia mutu gozta, bat ez be, ikuste dote nian, ba, ni hoin nago bizitzen momentu goxo bat. Eukine balako aukera, ba, subentzio horrek jasotzeko eta nire pelikula aurrera amateko. Baina badaude beste proiektu bat, nik ezautzen ditunak, ditudanak, geratu diala erdibirean. Edo ez dagoena aukera, ez? Ba, jendea demostratu duen jendea, gainera, luzeak egin dituen jendea da eskala historiak idatzita, gidoiak idatzita, baina ez duena aukera, ba, bere pelikula aurrera ateratzeko. Ba, ezin dialako, ba, hiru, lau, baina pelikula gehiago aurrera atera, dagoen diruakin. Eta hori, hori pena garrisa da, hori ezin dugu, osea, hori da gauza bat grabea, zergatik ez dutu martxan ipintzen, azkenean, jendea lehenen ipintzezu, positiboa da, kultura egitezu, eta ondare ona uste duzu. Ez dakiz ze nora begira gauden. Eta herri basaltzen duzu, kanpora. Eta jazta, osea, ezke ez dakaz zentzuik, ez? Orduan, hori nik uste dut dela gauza bat guk, reibindakatu bihar duguna, eta batez be, ba, gure atzetik datozena, porque gu ja pelikula batzuk inditugu eta esperientzia daukau, eta guretzak erresagoa da pelikulak aurrera atzia. Baina gaur, pelikula luze bat idazten, haidan, gazte horrek, ze aukera ditu, ba, ba, bere pelikula aurrera atzatzeko. Oso zaila daka. Ba, gu garelako, beti bezala, lehen kimuak ekin bezala, ba, ba, bueno, ba, ba, pelikulak egiten, da, pelikulak egiten ari zarenean subentzioak eskatzen aizea. Eta beti erresago izan duko da guri ematea, beste horrei ematea baino. Orduan, alde batetik nik uste dut, ja demostratu duenak, inbiaz, oza, ipini beharko litzakela balioade guztiak hori aurrera emateko, eta gero jende gaztia, ba, arriskatu eta horrek atara, ez? Eta ez ga hitz egiten ez dakizen bat milioitaz, oza, oso gutxikin, ez, oso diru gutxi bideratzen da zinean. Nik uste dut, bai, bai, guztiz ados nahi, eta uste dut pitimat kontamina ekin dagoela dagoen egondan ez da bai da famatu horrek, lehen esan duguna. Joder, beti zaitz eta Frantzian askoz ere diru gehiago inbertitzen da hortan, inbertiu, ez emun. Ze, behik bak iso hori industria badala, eta horrek genera ekin dagoela esan duzunak, hori impuestotan, eta bestia genera ekin dagoela. Hori buelta biten da. Eta zabitz ondare bat sortzen, eta aldi berian zabitz, ba, zea bat emuten, aukera bat emuten, bai, konsagrauei, bai, eta barrixak etorri bidea dien horre. Usta, Frantzian gainera egiten da bela pelikula guztiak, ateratze duten, ordaintze dituzten impuesto guztietatik, impuesto guzti hori hartu eta pelikulak lagundu. Hori egite dute, errubera bat sortze dute. Eta hemen ere, olako zerbait ikon balute, bueno, ezke, gaur egunean, bueno, 8 apellidos baskos, bera, hori aprobetxau behar deu. Hori egin da, ez dakit zenbat jende jundan, izen da, bueno, egin pelikula bezala ezka gustatzen pelikula hori, baina hainbeste jende zinera inguratu dela jakitea da gauza edarra, ez? Eta aparte, horrek sortu den dirutza, impuestotan, geratu behar dean, ezin da, zaitik ez dugu bideratzen kulturara eta berriro zinera ditera, ez? Eta hori da egiten dutena frantsesa. Bai, bai, hori hola, eta gainera, hori egiten dute eta gero gainera baita errastasun asko ematen diote, ematen diote audientziako, ozen, jendiari, ba, adibidez, bono pila badakoiz erosterakuan, ontxe sartzen nahi diamen gauza datu, baina ez da berdina. Ez dakit, ordaintzen duzu 50 €, eta hiru hilabetan ikusilekitzu ez dakiz ema, zera. Amala urteko jendiak, aurrekoan komentan ostaina, amala urteko jendiak, sarrerak, erdira, bestia. Baina ez da, sortzen duzu kultura bat, baina doiaz hori gen, igual 70 urte. Eskoletan, erakuste dute asko zinea. Eta gubioko laitz egiten, enbuten du gabitzela, bai, zerbait inventatzen. Zerbait inventatzen, eta gero gainera, ba, zela garen sektore horretakoak, ba, bueno, venga, bai, jazta, ba, bitz negarrez, baina, harik ulertu daue, ez dala sektore kontu bat, dala herri baterako ona, orgullo bezala, ez dakit, ba, beharrezkoa daukala herrixak, behar dauen moduan, zubiak ere ikitzia, eta errepidea ikitzia, ba, ondare hori indartzea. Izan zinean, eta gero antzerkixean, eta hainbat, osea, kulturako hainbat arlotan, ez? Hombre, hori ideala da, horra eskain usiritxiko bakiu, baina gerturatu inbiako ginala bai. Bai, nik uste ez. Dago,
gauza bat oso kuriosio bai gustatzen zaten asko da gure artean, bai zuen lantaldia eta gure lantaldero, bueno, euskal zinea egiten ari garen ba, lagunen artean ze nolako harremana daukagun, ez? Eta nola posten garen ba, zuen arrakastakin da zuek guriakin, eta nola pasatzen dizuegun gidoiak eta zuek pelikuletako lehenengo korteak eta erakusten diguzuen, da hori edarra da. Hori Mitxel Gaztambidek esaten da, eta bera ibiltzen da bai gurekin, ez, tartian. Eta askotan esaten da hori, ez, hau Madrilen ezin dela imaginatu, ez. Bote beste ahi, hola, yeah. Espatakin golpia bat edo. Bai, esan, or, bai, ba, azkenien, konpartikin dugu taldiak, konpartikin dugu, ez, arrezki zuendaria, soinukua, ez dakit, guretik urtera soinera doia, ez gero alderantziz. Eta gero hortaz gain, ba, esan duzuna, ez, ba, visionatuak, pelikulanak, gurianak, ez dakit, hori, ba, gaina, batez be, hori jendiek ez dakit, baina fizikoki oso gertu gauz. Bai, hori. Zuen bulegua San Pedro ondal, eta bueno, hori hartina... Oin zuen pare da, goiaz, gainera. Bai, banekixen, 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 pare parean nengo gara. Bai. Orduan, bueno, afaixiak eta goten dira, bueno, nion dela gutxi inkorporo nahiz, baina prometik indot fango nizela gaixetan. Atzena erra izan zen, eh? Bai, politxa. Marretxakin eta... Bai, bai, oso politxa. Marretxakin egon gina joslau personajia. Bai, bai, bai. Duxeten tipoa... Txintxua moten da, baina gero, eh? Diabrotxoa, bai, pixka. Bai, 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 oso, oso guztua. Eta, bueno, bai, bai, eta hori hortan garritxu bihor du, nik uste dute... ez dako la zentzurik beste bide bat, ose, hola izan bihar dela, eta gaina... Ezke, elkarri laguntzen gabitza. Bai. Elkarri likatzen dugu. Osea, eta nio erosona. Uste, gaztiak, bebai, sartu behar ditugula hor, pixkat. Mm. Uste ditut, zaila da, nire ipintzen naiz, hogeita bost urteko pelikula bat egiteko gua dakan gazte baten tokixan, da, eta zaila ikusiko nuke asuntua, eh? Oso, bueno... Eta zuk adibidez uste duzu lehen baino zaila bodala bain? Zu hasi zinean nia baino zaila boda? Ba, lehen bezan erresa. Ni akordekin ez, bai. Ibili ginen nien zaroben, zate duzko, ja, osea, urbizuk eta gauzia, ni oso gusto nintzen urbizuk entzuten klasien, baina oso zail jartzen egin gauzia, ja. Zaten egin, bueno, zuek eta izer. Eta, bueno, gauza batekin, bai, akordekin zaten ez dela, zaten duzkun, bilatu zurekin afinidadiakun jendiakin, jendia eta horrekin inlan, nola bat, ez? Alba duzu talde bat edo sortu. Ja. Neu, personalmente, hori ez baleo, taldea hori ez baleo, nik ez, dakit nire gurentzen, baina, seguramente... Ai, guk bai, azkenean, bai, dan artian, ez? Azkenean juntatze zea eta bai... Zinean gauza itxarrena bakarrik egotia da, ez? Oso, ez da pintore bat zela bakarrik pintatu dezakela bere kuadrua eta nahi da bana, guk lantalde indartsu bat ez badako inguruan, ba, ez dago zer. Potolua da, zuk amaman hor dakutu jentea na, ez badakutu jentea konfientzazko ba, da, ez? Ba. Loreaken be, ba, bueno, banien ez ibili zuzendari moduan, baina, bueno, pikimateko ekoizle, ikusten duzu, zela da bongo zien zo, hemen, konfientza behar da, ba, eta konfientza emuten duzu, gu ez gara, gu mori hartitik adiz ez gara bereziki jente, zango benuke, dakit, asko duda egin du jendia gara. Hori alde hona asko dago baita, ez? Indartu bezala egin dago lana, baina askotan zalantza askokin da bestiekin, eta zetuz, jo, ez bakutzu inguruan zurekin afinidiak on jendia, ostras, zalantza asko zartzatzu. Eta... Bueno, zuen, gainera zuen produktora Mori Arte azkenean oso berezisa da alde horretatik, ez? Fusionatzeko era eta oso... Egunen baten tesi bat ingo da zuen. Kultura. Igual zu, eta guk zuri buruzko, zure txintxuek egin buruzko tesi. Bai, bai. Afai bueno, baten ingu hori itxe. Listo, ez? Listo, ez da neku, ez? Bueno, horren arte, eta sorte ondanakin. Bai, igual. Jarraituko gara elkar, eh? Hombre, seguro.